Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, mi esker, jarraitzaileak izateagatik. Eta hemen jarraitzen dugu War Thunderrekin, Road to the Sherman bigarren atalarekin, eta oraingoz bataila desente jogatu beharko ditugu, izan ere hau desblokeatzeko tier bateko bitanke gehiago izan behar ditut. Estibar bat investigatzen gaudena eta beste bat. Eta gero, suposatzen dut gainera, denago Cromwell hau desblokeatu beharko dugula. Beraz, joango gara partidak jokatzera. Eskiudako jokoak zenranka gure izan ezik, hori historia principal moduko bat ez dago, izan ere eskolako itxako ere historio pertsonala duenez ez dut kontatzen bideo joko oso baten moduan. Hau da, One Pieceen jokoak esaterako, zenuen historia principal joko bat, eta gero hortaz aparte bataila aleatorioak deitzen diodanak. Eta beste jokoa izan zen. One Piece eta beste jokoa izan zen. Boaren nahi zoroitzen, opani. Rusa derbi, hala. Borrokara. Begiratu beharko nuke gero. Gero frogatu izan ditu Epic Gameseko jolasak. Vale, ez nago esaten gauza jakiteko nola da.
Oso ondo. Nahi duzunean, Son tiro batekin. Ezean ikusten,
itzuliko gara. Bai. A ber, puntuak eta abar, non geratzen diren. Eta hilara. Ez dute zurertzen baina tira. Jarraitu dezago. Hirugarren rangoan ez daukagu ez. Bueno, ez du harta pizkanaka badoa. Baina partiak topatzea, bueno, bere denbora dara. Lehen bigarren mundu gerrako batailako puru berdina daude, 153. Vale, aurrera berriro. Ya non hasten garen. Crusaderrarekin. Batailara. A ver.
puntu nondik lortuko dugu azkenean. Gutxi falta zaio. Bai, hasiko dugu. Horrela bonifikazio gehiago izango ditu. Investigazioan ongi Bazen bataila da berriro ere. Eta horrela pixkanaka jokatzen espentsa urten zoan estanke ezberdinak desblokeatu izateko eta ia nora joaten garen orain. Suedia. Crusaderbiarekin. Oso. Bapaten agertu da tanke bat. Liderdi.
Benetan. No posible gumaino lehen heltzea. Las fuerzas enemigas han tomado una zona. Listo, nada, bates, sí. Vamos perdiendo. Recargando. Llegas a matar. Ah, es. Las fuerzas aliadas han tomado una zona. Recargando. Solicito fuego de artillería. Debemos presionar más al enemigo. Va ganando.
hacemos algo rápido, el enemigo va a ganar. Listo. A ver. Zer gertatu da. La victoria será nuestra. A ver. Zenbat falta zaizkio. Bataila honetan edo hurrengoan izan beharko ditugu esperientzia edo punto horiek etanke hori ja gure izateko, nolabait esateko. Ulertzen dudana, ez dudana da, tanke bat lortu nahi baduzu mota batekoa, desblokatu behar duzula mota guztietako tanke guztiak. Esaterako World of Warshipen esperientzia librea itxasontzi guztietarako doa, baina desblokeatzeko hurrengo itxasontzia jokatu behar duzu aurreko tankearekin, baina berdin da hegazkin ontzirik eta barriz baduz. Hala, batalla. Seguidme. Britaniak duten tankeak hasiera batean da abiadura. Zergatik heltzen diago baino lehenago, ez dut ulertzen. Fuerzas enemigas han tomado una zona. Zonalde hori garatu bat. Las fuerzas aliadas han tomado una zona. A ver.
tomado una zona. Fuerzas enemigas han tomado una zona. Venga, muchachos, un esfuerzo más y la victoria será nuestra. Se lo merece. Eres tú, Dani. Fuerzas enemigas han tomado una zona. ¡Seguidme! Las fuerzas enemigas han tomado una zona. Anche bates un disprezzo a tuota. Las fuerzas aliadas han tomado una zona.
Ezin du sinestu. Guazen berriz ere bataila. Gero begiratuko dut. Bueno, esperientzia librea. Estoy de acuerdo. Esto está guay. Professional llegar es rápido. Las fuerzas enemigas han tomado una zona. Fuerzas aliadas han tomado una zona. El enemigo prepara una andanada de artillería. ¡Vámonos! ¡Nuestro sector está bajo fuego de artillería!
Siépate. ¡Atención! ¡Fuerzas aliadas han tomado una zona! Bueno, hemen apur bat tankezaritza frogatzen. Eta horretarako partida desente jokatu beharko dira. Eta zuzen moduz. Nahiko astuna bilakatzen. Hemos logrado tomar la iniciativa. A ver. Afirmativo. Totalmente de acuerdo. Eta horrela Twitchi bakaina ematen dio. Guazen apuntu. Las fuerzas aliadas han tomado una zona. Un robo, gure Fuerzas ganatu. enemigas han tomado una zona. Mantened la presión, la victoria está cerca. Atención, fuerzas aliadas han tomado una zona. Vale, guazen profesional. A ver, gutxi falta dela. Sí va a quedar. Vale. Eta gero pentsatzen nengoen ia zein joko gehiago jokatu dudan zuzenean One Piece alde batetara utzita. Eta ez dut gogoratzen. Ja, bueno.
Gauza da, lortu nahi dudan tankea hau dela, baina ez dakit lortu barko dudan lehen da bizi hau edo ez. Hemen. Lau mila puntu, 5.900, 5.900. Joango gara hau investigatzera. Hemen, gradu bateko lehen beste tanke bat desblokeatu beharko genuke. Eta hemen ere erosi. Ez dakit nola egingo dudan. Beraz guazen aurrera. Vale. Europara goaz. Bataiara. Vale, helburua puntua berreskuratzea eta posizioa hor mantentzea. Zergatik beti geltzen dira baino lehenago. Las fuerzas enemigas han tomado una zona. A ver.
avanzando. El tren de transporte. El comandante ha sido herido. La oruga izquierda ha sido destruida. No podemos movernos. Bueno, Inter, así se mantiene. Así caño y mota. No es en esta idea alternativa, claro. Ir a sur. Fuerzas enemigas han tomado una zona. Bazen ibai ondotik gauza da dudan bertan guztia doan adur bat ere rolloan ez doala nahi dudan Artillería, referente de cuadrante. El enemigo ha tomado la iniciativa. puta Shureki Las fuerzas aliadas han tomado una zona. vale, guaso no.
Irasi dugu. A ver. Hau apur bat joaten da jokoa, itzultzen da. Probatuko dugu. Horrela tankeak bakatek izango ditugu. Bueno, gazkinak ez, guztiak ez delako tankeak. Bale, bonifikazioak 7 bataiatan izango ditugu, bale. Ongi. Sinai, berriro puntu bat lortzea eta gora ganatzea. Bueno. Ondo dago. Stuart, frogatu dugu.
Batzen bataila berriro. Vale. Ai. Behatzen den bitartean. Bueno, justu topatu. Suposatzen da 13 MK2 MK1 baino hobeagoa izango dela. Eta gero tankea zenbat eta hoberkuntza gehiago izan zen. Diretzen dira behin. ¡Atención! ¡Fuerzas aliadas han tomado una zona! ¡Fuerzas enemigas han tomado una zona! ¡Fuerzas enemigas han tomado una zona!
Hmm. Itxar. Bai, erosiko dugu. Horrela esperientza gehiago izango dugu. Zen. Guazen bataiara berriro. Karelia.
ha tomado la iniciativa.
Gauza berriak lortu ditugu. Eta artilleriekin tanke suntzitza lortu dugu, beraz posik egoteko bezalako zeo zer bada behintzat. Ez dago txartu. Nagoazen beste bataila batera. Sinai. Espero dut behan eskerraldean egotea. Horrela ze puntura azkarrago joateko eta bar. Eta hau zergaiti, ez dut ulertzen. Las fuerzas enemigas han tomado una zona. Bravo. Fuerzas enemigas Hor bota dut. han tomado una zona. Arritzen hau ez que ba. El enemigo va ganando. Bai. A ver.
Iepa Bugitar! Ongi etorri hona, tanketlaritza praktikak egiteari. Eta mi eskerrek izan braidagatik. ¡Atención! ¡Fuerzas aliadas han tomado una zona! Ikusten zen moduan... Itxaron. Jokoa esan daiteke, Ba, egia esan ez dakit. Ah, bale, hil gaituzte dagoeneko. Eta jazten bazara frame drop eta horrelako gauzekin, are eta gutxiago ulertzen zaituztet. A ver... Ara, batailara berriro. Bueno, batxutan badaude joko batzuk, zuzenean ere oso ondo ez dutela funtzionatzen. Beraz izan daiteke guzti hori batera, batiburrillo baten moduan. Badaude joko batzuk streameatzeko arazorik ez dituztenak, ez da beste batzuk streamez kanpo jokatzeko hobeagoak direla. FIFArekin gertatzen zait, Red Dead Redemptionekin ere arazoak izan nituen. Eta bar, ala guazen Crusaderrarekin aurrera. Edo joko batzuk grabatzeko aukera soilik ematen didatela, hau da, streamekoak ezin dut egin, baina grabatu arazorik gabe. Orain hobeten zuten zaitez. Vale, ongi. Fuerzas aliadas han tomado una zona. Las fuerzas aliadas han tomado una zona. Eta ni orain hemendik nora no, ez daki.
Nork esan du tanke batekin ezin direla derraperik egin, begira. Hija. A ver. El motor ha sido dañado. El depósito de combustible ha sido agujereado. Bueno, pikutara goaz. Bueno, oraindik bi tanke gehiago erabil ditzakegu. Vamos por delante del enemigo. Mairu M kabiarekin. Espero dut counterra frogatzen dugunean elkarrekin horrelakorik ez gertatzea. Gero tanke hau ezaki zergatik doa apur bat ipurdi dantza egiten. Haupa tanke jauna. A ver, partida honetaz aparte, bi partida gehiago ingo ditut eta zuzenekoa moztuko dut. Bueno, lehen da bizi behiratuko dut ia raid egiteko moduan nago, Artillería. Horra. Borduan de Prodigy egingo diot Raidar. Bueno, eta orain berdin segunez, honek. Begira gaskin bat. Etreniko esiko duzu gaskinekin oso traketza naizela. Bazkenean badirudi gaskinarena ezin izan dugura egin. Ez dakit zer gaiti. Hau miseria. ¡Hala! Kamika se va. A ver, ¿qué puntúa? Y heltzen naizen. A ver, tanke jauna, zuri segatzen zaizu. Venga. Artillería zonalde honetara. Necesitamos apoyo de artillería. El enemigo prepara una granada sobre nuestro flanco. Uy.
libratu gara oso gutxigatik. El enemigo prepara una granada de artillería. Hemen ni hegazkin batekin. Si seguís así, la victoria será nuestra. Hori da. Hegazkinak erabiltzea hemen joko honetan erraza ez pikutar joan naiz. Eta gero, hegazkin batek zuntzitu nau. A ver. Bai. Eta partidaren arabera gehiago edo gutxiago. Baina agian zaude etxe baten ondoan eta justu ikusi zaituzte eta ikusten duzu nondik egin dizuten tiroa eta dena eta esaten duzu zein momentutan. Ez dakit zintan daukan maila handiagoa, hegazkinekin edo Counter Strikean. Ai. A ver, investigazioa. Justo kargatu zait. Rusiara goaz. A ver, nondik hasten naizen. Joku ere apur bat bere rolloan dago sartuta. Segunera zuzenean. Hemen puntuak lortzen dituzu ere zonaldeak harrapatzeagatik. Gero arte bai pubgitar. Mi esker pasatzearren. ¡Atención! ¡Fuerzas aliadas han tomado una zona! El depósito de combustible ha sido agujereado. ¡Fuerzas enemigas han tomado
Ba, bueno. Suntzituko gaituzte. Baina, bueno. Bison alditugulako gure esku, ez dela hemen. Eta, bueno, hemen gauden bitartean, sonaldea gurea delako. Hogeita hamar segundo ez ere egin gabe. Gainera nahiko ikututa gaude. Eskerreko gurpila, motorea eta atzeko zatia nahiko binduta daukagu. Eta gure tripulazio ere oso ongi ere ez dago. Francotiradore modua. Ah, vale. Jaguaren egingo dugu, bagian bai. Bisonalde horratik gaude irabazten. Bataia batzuk errazago erazten dira, beste batzuk galdu, batzutan partida hobeagoak egiten dituzu eta beste batzutan partida txarragoa. Ez, hemen gelditu gara. Gaina nahiko gaiztuta gaude. Zona estrategiko batean. Dena ez da txarra izango. Menos ondo gaude. Beste gazkin batekin, hau dut kasa bat izango dela.
Eta hasi dugu. Puntuak, eraztagatik, tanke basuntzitsagatik hori izkutatu da. Eskatuko dugu. Bai. Eta tripulazio hori. Vale. Vale. Orduan lehen da bizi desblokatu beharko dugu hau lortzeko. Bueno, helburu izango da hau nahiko urrun dagoelako. Eta azkenengo bataia. Bonifikazio gabe gelditzen naizelako. A ver, topatu partida bat azkar. Biko mairuko ratina duen bataia bat. Konforme. Vale, argitu dugu. Aireportu batean. Hau frogatuko dugu. Suposatzen da besteak baino apur bat hobeagoa dela. Kotxe bat dirudi, baina beno. Kotxe Jeep militar horren antzeko zeo zer dela esan genezake. Filmetan ikusten dena.
Eta begunea gure ganatzen saiatuko gara. Horrela puntuak izango ditugu. Vale. Begunea guretzat nahi dugu, ezta? El motor ha sido destruido. Aupa. Las fuerzas enemigas han tomado una zona. Fuerzas aliadas han tomado una zona. Ez ez gara heldu. Ondo, mi esker, justo aurretik jartzeagatik. Fuerzas enemigas han tomado una zona. El enemigo va ganando. El enemigo prepara una andanada sobre nuestro cuadrante. Agur. Agur, barrebusa. Cruzaderrarekin. Guazen agunera. Vale, sonaldea galdu dugu. Eta eurak harrapatzen badute, esan daiteke partida bukatuta egongo dela. Necesito que me cubran. Las fuerzas enemigas han tomado una zona. Necesito que me cubran. Necesitamos apoyo de artillería. Artillería horra. Hay que contraatacar. El enemigo va ganando. Bien hecho. Guazen begunera. Al intento. El artillero operador de radio está inconsciente. El enemigo prepara una andanada de artillería. Zenbat tiro egin beharko ditut hemen. Solicito fuego de artillería. Bueno, bat eman dugu aurretik. Azkenengo tankearekin. A3 MKBarekin. Aurrera. Edo II ezakit nola esango den.
Guazen ze puntura. ¡Rápido! ¡Que alguien ataque! Si no hacemos algo rápido, el enemigo va a ganar. Las fuerzas aliadas han tomado una zona. ¡Listo! Ah, vale. A ver... Ba, bueno lagunok hau izan da dena. Hor ja nire aurpegi ez duzu ikusiko. Eta ingo diogu raida, oraindik baldin badago.